Bideo honetan ikusi nahi dut nola zehaztu eta nola izendatu planoan agertuko diren zenbait oinarrizko elementuak. Lehenengoa puntua da, eta puntua zehazteko erabiliko ditugu olako ikurrak, ixa bat bezalakoak, azken finean puntua da bi lerroen arteko elkargunea, eta hori da hemen ikusten dena. Beraz, askoz hobeago zehaztuko dugu olako ikurrarekin, askoz zehatzago, eta izendatzeko erabiliko ditugu hizki larriak. A, B, C, kasu honetan izendatzeko erabiliko ditut olako hizki larriak, eta edukiko ditugu A puntua, B puntua, eta C puntua adibidez. Beno, puntu bat baino gehiago baldin badaukat, puntu sekuentzia bat baldin badaukat, infinitoa, edukiko dut lerro bat. Lerroak izan daiteke sekuentzia horrek ez baldin badauka norabide berdina beti, ez baldin badu mantentzen norabidea, izango da lerro kurbatua. Hemen daukagun bezala. Baina norabidea mantentzen baldin badu, sekuentzia horrek, kasu honetan edukiko dugu lerro zuzen bat. Eskuaira eta kartaboierekin, adibidez, A eta C puntuetatik pasako dut lerro zuzen bat. Beraz, eskuaira eta kartaboian, nire kasuan eskuaira baino ez daukat, bai. Pasako dut A eta C puntuetatik lerro zuzen bat. Beraz, hemen badaukat lerro zuzen bat, infinitoa. Lerroa izendatzeko erabiliko ditugu hizki xeak, minuskulak. Kasu honetan, R lerroa badaukat, eta R, baina minuskulaz idatzita, erabiliko dut izendatzeko. Jartzen baldin badiot lerro bati muga bat, adibidez hasieran edo bukaeran, badaukat zuzen erdia. Adibidez, B puntuan bukatzen den zuzen erdia marraztu dut. Zuzen erdi hau izendatzeko berriro minuskulak erabiliko ditut, kasu honetan S minuskula. Inportantea da kode hau mantentzea, gero eta konplejoago izango dielako problemak, eta problemetan zehaztu behar ditugu eta identifikatu behar ditugu puntuak, lerroak, azkar eta erraz identifikatu behar ditugu, beraz, askoz hobeto dugu mantentzea kode hau. Beraz, hemen badaukat zuzen erdia, muga bakar batekin, eta lerro zuzen batean bi mugak jartzen baldin baditut, hasieran eta bukaeran, zuzenkia badaukat. Beraz, C eta B puntuek zuzenki bat zehazten dute. A, C, B, zuzenkia. Beno, horiek dira elementuak, edozein galdera, egin baldin baduzu, egin lasai. Eskerrik asko.